Kaixo artistak, zelan zoazte letrekin? Gaur, G izkiarekin ibiliko gara. Beno, agian G deitzen diozue, baina berez G da soinua G, bai, baina deitu nahi badiozue G aurrera. Orduan nola egiten da? Tripatxoa ezkerrera edo arkua, gora, bera, korapilotxoa eta bustana. Eta nola egiten da G handia, G larria? Erlojuaren orratzaren kontra ezkerrera arku bat eginda bera, edo tripatxoa, gora, eta ezkerretik, pik! Zeintzuk dira silabak? Oso ondo, ezta? Gi, gu, go, ga eta ge. Eta bideak zeintzuk dira? Ogia, egoak eta hogei zenbakia. Ikus dezagun testua, badaukagu hemen protagonista, ez dut ezer esango, zeintzuk dira estrategiak, hori da, irudia ondo begiratzea, neskato bat ikusten dugu, badirudi zerditan dagoela, zergatik eguzkiagaitik, korrikari da. Beno, utziko zaitut momentu batean irakurtzen, pausatu bideoa. Eta orain nire txanda. Agate agudo doa. Bidea amaigabea da. Eta agatek dio, hau da edateko gogoa. Agian, bidea ez denez amaitzen, amaigabea denez, gogotsu dago ura edateko, ez da, zerbitu nola doan ja agate. Bale? Eta horrekin batera, hitz baten bat gehiago daukagu. Eman begirada bat, zagutzen dituzu? Hori da, hemen daukagu bagoia trenarena. Bai? Gaua, ilargi ateratzen den momentu, ezta, gauea. Bueno, egunean batzutan ere ikusten da, ezta, oso ondo gidatu, kotxea gidatzea, ezta, volantearekin gidatzea, eskerrara, eskumara, abiadura mantendu, hementxe daukagu magoa, bai? Espero dugu hori pelutxe bat izatea, ezta, ze animaliekin, animaliak naturan, ezta, gero, egutegia, eta hementxe 6 hilabete da ikusi-makusi oso ondo bosgarrena maiatza. Eta azkena, gaita. Gaita instrumentu bat da. Ez da ez txirula, ez beste batzu, baizik eta gaita. Hauze puzten da, eta ongo airearekin, indarra emoten zaio, eta ateratzen da soinua. Ze falta zaigu. Bueno, zer dago gidatzen magoa? Bagoia edo autoa? Zuk esan goze orain zerekin bukatuko dugu, puinarekin. Begiratu aitona. Eta begiratu amona. Ze demontre ari dira egiten. Zeo zer edaten ari dira, ezta? Bai? Irakurri zu lehenengo, pausatu, praktikatu. Eta orain nire txanda. Aitonak dauka gazteagotzeko gogoa. Belar gaztegarriak gal-gal egozi eta eman diot edari gazi gozoa. Amonak ere nahi du edan, amonak ere nahi du izan, gazte, gazteagoa. Ze barregarria, ezta? Beno, ulertu duzue? Agian iaia abestu alda, ezta? Aito honak dauka, gazteagotzeko gogoa belar gaztegarriak, gal-gal egozi da eman diot, edarik gazi gozoa. Ezin da abestu, erritmo horrekin ez. Zelako fail, beste bat arte.